Pena izan du, ez? Partidu borrokatu du, peleatu du, baginekin sufritu beharko ginula. Bere pilotakin oso komplikatu leuken mineia berari, eta gero klabean ikuste ondu dela, ez dut, dela asmatu nere pilotakin sakerre maten ez dara, ez? Baina, bueno, behinatek partidua ondia indo, manomamista ona da, eta gaur ere demostratu da.